Mendezue Odibondoa, bakearen ikur. Hemen dugu plaza, Euskadi plaza, lur askearen aldarri. Eta hemen, Leizaola lehendakariaren begirada. Zubirantz begira, adiskidetasuna oinarri duen zubi sendoari begira. Me alegra y me conmueve llevar el ferviente homenaje de toda una familia a un padre, a un abuelo, a un hijo de Donosti, a un vasco que supo decir no con valentía. Irutzen zaigu seguruenez estatua hemen egoteak askoz ere oriartzun gehiago edukiko duela bai Donostiarrengan eta baita ere Donostia bizitatzen duten guztiengan. Lehendakari zarrak zituen balioekin.